Palestinako herrixabixira benegoerin aurrin adierazpen bat akabo hemen esateko. Da kanpaina baten barri emongo. Palestina eta Israel bake plana negoziatzen ari diren arren, Palestinako herriaren egoerak eta bereziki Gazako herritarren egoerak biziki larritzen gaitu. Azken hilabeteetan zehar, 1800 palestinar baino gehiago hil eta 7000-etik gora zauritu dituzte Israelko armadaren erasoek. Zarrazki honen aurrean, ezin gara eskua gurutzatuta gelditu. Hala, elkartasun keinu xume bat egin nahian, Gazako zarrazkia salatzeko, Euskal Herria Bilduk Palestinako bandera jarri zuen Bilboko udaletxeko leioan, eta Palestinako ikurra udalaren ekimenez udaletxearen balkoitik eskegita egon zedila eskatu genuen. Dakizuen moduan, hori ez da posible izan. EAJ-aren erantzuna, elkartasun keinuarekiko mespresua izan da, eta Euskal Herria Bilduko taldearen keinu simbolikoa eragostea erabaki du. Jarrera ulertezin gainetik eta tirabida antzuetan trabatu barik, Euskal Herria Bildutik Palestinarekiko elkartasun ekimenak zabaltzen jarraituko dugu. Hala, koalizioak Gipuzkoako Aldundian eta Donostiako udalean Palestinari laguntzeko abiatu zuen ekimenari helduko diogu Bizkaiko Euskal Herria Bilduko ordezkariok ere, eta hainbat udaletan konpromiso zehatzak hartuko ditugu. Hain zuzen, konpromiso horien berri eman nahi dizuegu gaur. Esan beharra dago, eraberean, laguntza ekonomikorako zabaldu diren bideetan, parte hartzera animatzen ditugula herritar guztiak eta erakunde publikoak. Baita, Palestinako herriaren kontrako erasoak salatzeko deitzen diren mobilizazioetan, parte hartzera ere. Horrela, Euskal Herria Bildu gobernatzen dituen udaletxeetan, ondorengo neurriak hartuko ditugu Palestinarekin elkartasuna adierazteko. Palestinako osasun batzordetik egindako eskaerari jarraituz anestesia makina bat erosteko ekarpen ekonomikoa egingo dugu. Diru hori, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Donostiako udaletxeak abian jarri duten diru bilketa kanpainan lortzen den diruari batuko zaio. Palestinako ospitaletarako anestesia makina erosteko. Azpimarratu nahi dugu dagoeneko beharrezko diruen 140 inguru bildu dela astebeteko epean eta beraz beste behin nabari da euskal gizarteak elkartasunez erantzuteko duen gaitasuna. Bestalde ordea 160 biltzea falta da oraindik, beraz kanpainari bultzada eman nahi diogu konpromiso hauen bidez. Gainera, ezin ahaztu, azken egunetako suetenaren ondorioz, erasoak eten diran arren, Palestinako ospitalean dituzten oinarrizko beharrak ez direla desagertu. Bestetik, ospital honetan, Palestinako sarraskia egunkarietako portadetatik eta irrati telebiztietako albiste gietatik kanpo gelditu daiteke datozen egun eta asteetan. Palestinarren egoeraren larria edabideetan bigarren mailako gai bihurtzeko arriskua ere kezkatzen gaitu eta Palestinara laguntza bideratzea beharrezkoa izaten jarraitzen duela ere presente mantendu nahi du kanpaina honek. Era berean, Flotilla de la Libertad delako ekimenaren aldeko laguntza bideratzeko konpromisu hartzen dugu eta ekimenari babesa emateko adierazpen instituzionalak bultzatuko ditugu Bizkaiko udaletan.